Hiriko beste gozotegiak baino zaharragoa da. Konparaziozkoak, baino hago, baino gehiago, baino gutxiago. Aupa, ze berri? Gaur gozoak eta gozotegiak konparatuko dituzu. Pastel handiak, txikiak baino garestiagoak dira. Pastak, trufak baino gehiago saltzen dira. Ze goxoak! Zuk? Zein aukeratzen dituzu gozotegian? Gaurko bideoan, Peiok eta Olaiak iparraldeko gozotegi bat bisitatuko dute. Kaixo guztioi, Baionako Kazenaf gozotegira etorri gara. Hiriko gozotegirik zaharrena da. Eta gurekin da Amaia, bertako langile bat. Aupa Amaia. Egunon Peio, egunon ikusen zule guztioi. Amaia, noiz zabaldu zen gozotegi hau? Hortxe kartelean ikusten duzen bezala, 1854 urtean. Nolakoa da eta nola dago galderei erantzuteko, modu bat da bi elementu edo gehiago konparatzea. Gaur, elementu horiek desberdin esaten direla ikasiko dugu. Nolakoa da galderari erantzun nahi badiogu, honela antolatuko dugu esaldia. Elementu bat edo batzuk lehenik. Gero, aurrekoarekin konparatu nahi den beste elementu bat edo gehiago. Jarraian, baino konparatzailea, ondoren adjektiboa, agoak atzizkiarekin eta bukatzeko aditza. Hemen adibide bat. Opila pasta baino handiagoa da. Lehen elementua, opila. Bigarren elementua, pasta. Jarraian, baino. Adjektiboa, handia, hago, atzizkia gehituta. Eta aditza da. Hona beste adibide bat. Pastel handiak, pastel txikiak baino garestiagoak dira. Lehen elementua, pastel handiak. Bigarren elementua, pastel txikiak. Jarraian, baino. Adjektiboa, garestia. Hago, garestiagoa eta pluralaren marka gehituta garestiagoak. Eta aditza dira. Kasu honetan, elementuek biek marka bera eraman behar dute beti. Nola dago galderari erantzun nahi badiogu, honela antolatuko dugu esaldia. A eta B elementuak jarraian. Baino konparatzailea, adverbioa hago atzizkiarekin eta aditza. Hona hemen lehen adibidea. Tarta, txokolatea baino garestiago dago. Lehen elementua, tarta. Beste elementua, txokolatea. Jarraian, baino konparatzailea. Adverbioa, garesti, hago, atzizkia mugagabean duela. Garestiago. Eta aditza dago. Eta bigarren adibidea. Atzoko ogia, gaurko ogia baino gogorrago dago. Lehen elementua, atzoko ogia. Beste elementua, gaurko ogia. Jarraian, baino konparatzailea. Adverbioa, gogorra. Hago, atzizkia gehituta, gogorrago. Eta aditza. Kasu honetan ere, elementuek
kasu marka bera eraman behar dute beti. Zein da zuzena? Atzoko ogia gaurko ogia baino gogorragoa dago. Hala, atzoko ogia gaurko ogia baino gogorrago dago. Atzoko ogia gaurko ogia baino gogorrago dago. Pastel handiak txikiak baino garestiagoak dira, ala pastel handiak txikiak baino garestiago dira. Pastel handiak txikiak baino garestiagoak dira. Tarta txokolatea baino garestiagoa dago, ala tarta txokolatea baino garestiago dago. Tarta txokolatea baino garestiago dago. Ezaugarriak konparatzen. Nolakoa da? Ezaugarriak konparatzen, nola dago? Dena ulertuta? Ba beste bat arte.